Gaur izan dugu Amurrion urtero iten dan pasarela, izan Amurriotik iten dan pasarela, iten da Amurrio udalaren laguntzarekin eta diputazio laguntzarekin bebai. Eta ez ebez, eskerrak emutia bebai etorri dan jende guztixai, oso polita egonda, eskerrak emutia bebai Karlai, bibolinak jondauela eta egonda super ondo, oso polita onda. Eta ez gogoratzia, hau urtero iten degula, eta datorren urtean ere, 2026an, egongo dala urtero iten deun pasarela, ez dakit igual oingo datetan o maiatzian, baina egon aldi.